Murrizketa asko daude gizarte ekintzan eta hain zuzen EH Bilduren gaurko agerraldiaren helburua da salatzea gizarte ekintzan eman nahi diren murrizketak. Ostegun honetan, 14an biltzen da BBK-ko gizarte ekintza batzordea eta hor aurkeztuko dute aurrekontuak. Iaz, 65 milioi egon ziren aurrekontuan. Dirudienez, beraien datuen arabera 45, gastatu dira gizarte ekintzan 2012 urtean, baina 2013 urterako bakarri daude 32,7 milioi. Hau da, erdia. Tarte zina da egun hauetan, oza, une honetan, hain zuzen gizarte behar gero eta gehiago daudenea, ba, bueno, murrizketak egotea gizarte ekintza. Aurkeztu diguten aurrekontuan esate baterako, ba, BBK-ko zentruen inguruan, Laola, horrelakoetan, horniduretarako aurrekontua 43% gutxitzen da. Garbiketarako aurrekontua 20%. Eta monitoreak eta irakaslea kontratatzeko programa 46%. Baina badago beste murrizketa bat, bueno, udalekuak, ez? Hori bai dela BBK-ren proiektu izar bat, ba, bueno, Brinas eta Zukarrietarako jardueretarako 71% gutxitzen da. Iaz, 75 milioi ziren eta aurten 21.500 €, besterik ez dira izango udalekuetarako. Gizarte proiektuan laguntzeko 2012an 6,5 milioi ziren. 2013ko aurrekontuan 1,33 milioi. Hau da, 80% gutxiago. Benetan lotsagarria da. Gero esango dute, ba, bereziki sentikorra direla bazterketarekiko, baina argi dago ez dela horrela. EH Bilduren proposamena argia da. Kutxabankek egin dezala dohaintza bat hiru gizartekintzatarako beraien etorkizuna bermatzeko. Hau da, Caja Sur edo Neinor edo Banku Txarrera ematen duen bezala, ba, eman dezala milioiak gizartekintzarako eta horrela bermatuko da gizartekintzaren etorkizuna eta horrek suposatuko du benetan gizartekintza lehentasuna izatea. Azken finean, Kutxabankek dirua badu. Gertatzen dena da, ba, inbertitu behar duela, ez beste gauzetan, baizik eta inbertitu behar duela gizartekin.